2011 urtean atera nintzela hemendik, eta hemendik joan nintzen DBH egin da gero, batxilergoa egitera Gabriel Arestira, han egin nuen teknologikoa. Asko kostatu zitzaidan karrera erabakitzea, saletasun asko eta oso desberdinak egian kontrajarrian euskalako, eta azkenean erabaki nuen ikusentzunezko ikasketak egitea, komunikazio ikasketak UPV-en, hemen Leioan, baina bitartean beti neukan zirrara eta gogori zineman jarraitzeko eta arte sorkuntzan orokorrean murgiltzen jarraitzeko. Gaurkoan desberdina izan da, tornazelako hitz egitera DBH lauko ikasleekin, eta polita izan da bereziki, aukera bat izan delako moduren batean, nik neuk adin hori neukanean, nire buruari zer esango nioken, edo zer entzun nahiko nuken, horixe hitz egitera ez, edo hori kontatzera etorren naizelako, dakidala presio handia dagoela une honetan erabaki hori hartzeko, zer egin nondik jarraitu, eta erabaki hartzen dutela, beti dagoela hastia bidea berra aurkitzeko, norbera berrasmatzeko, eta saletasun bat baino gehiago baldin badauzkate, badaudela moduak ere bai, bi gauza desberdinak paraleloan garatzeko, gauza profesionalak, ez profesionalak, eta nire kasua bintzat hori izan dela.